Gaur egun hotza dago. Pasan hastien etxe zitune 30 gradu eta gaur etxe ditu 10 gradu edo, beraz, hotz. Eta gaurko lana da erosketak itxi. Orduan hartuko kamioneta eta jumi gara hemen albuen dagoen herri apurrat handi batera erosketak itxera. Eta hori baino lehen uste joan garela mendire boltatxo bat emotera, erosketak itxera eta gero etxera, beraz hori da gaurko plana. Across the sky, and this lovely planet called mine. And being curious, I flew close by, and now I'm caught here until I die. Don't tell me die, oh, till we die. We're just learning to live together, learning to live together, learning to live together till we die. I lost my memory of where I've been. Kaso gorra galduta, ze dauz hemen pare bat bide hartzeko eta ez dakigu zein dan guk hartu bideogun eitzeko loop bat eta hartzeko barriro gure kamionetara. Baina, bueno, hartu dugu bat eta mozen ikustera hemendik dan. Someday we'll all turn into peaceful men and women, and we'll return into the sky. Bueno, azkenien tarda dugu denpora geisha egiten menditik ibiltzen, ze galduga eta azkenien eman dugu buelta eta azkenien heldu gara. Baina, joan jumbiga erosketak itxera, beraz, erosketak itxera! Until we die, until we die. We're just learning to live together, learning to live together, learning to live together till we die. Heldu gara etxera ja sartu erosketa guztitzek frigoritikoen da armaitzuetan. Eta hain bazkaltzeko, ja apurrat sano bazkaltzeko, ze gara pare bat egun oso txarto jaten. Hona egiten porrusalde bat hemen. Ondo! Atzaldezun ez dut eze behar grabau. Batetik ez dutako kamera topau, ez dakit duna gauten. Eta gero ez dukulako eze behin, bazkal hostien ikusi gu pelikula bat, eta gara hemen afarixe egiten tranquil, afaldu dugu. Eta oin, ume txikitxek dauke futbol entrenamentu eta joan gara ikustera. Baina janti ditute ekorrika itxoko arropak, ze gero pentsatut kotxen etorri barik, etortzi ekorri gaitzen. Da holan gaurko entrenamendua egin dauket, eta ikusten dut bai futbol entrenamendua. Ia gaur zemat korri gaitzen duten. Gaur korrika itzatzen ekin! Bueno, korrikaino hostien egonaz bideak editatzen eta oina manelio gera zeia berandu da. Eta gaur konturatu naz, urrengo hostien ja, hori zela, orduan geratze jate justu aste bat, ze gaur da martitzena, urrengo martitzena da gure esken eguna, ze eguaztenen ja, hori ez bilbora.